Aniztasuna hitza entzuten dudanean, koloreak, zaporeak, mundu desberdinak datorzkit burura. Baina aniztasunak zerbait ederra badauka da aniztasunean ere batu gaitezkela. Gero eta anitzago, gero eta aberatzago gara. Zoriontasuna, kolore askotako bizia, eta batez ere laguntasuna, lagun minak egitea. Aniztasuna hitza entzuten dudanean, tolerantzia, elkar ulertzea, ondo konpontzea, amore ematea, batzutan. A mí me sugiere muchas cosas, me sugiere diferencia, me sugiere enriquecimiento, me sugiere conflicto también, me sugiere como estar en el mundo, es como la representación de lo que es el mundo, ¿no? Con todas las cosas buenas y las dificultades de relación que siempre hay cuando somos distintos. Mundu honetan gauza eder asko daude, eta gauza eder guzti horiek aberasgarriak dira. Aberastasuna. Arauaz kanpo dagoen guziaz, batez ere. Normaren kanpoko jardin botaniko guzti hori. Euskal Herrian 100 hizkuntzatik gora hitz egiten dela momentu honetan jakin dut. Benetan hori izugarrizko aberastasuna da. Denok lagundu beharko gendukeen aberastasuna. 100 baditugu, izan gaitezen kapaz euskararen inguruan ardazteko horiek denak. Orduan Euskal Herria mundu txiki bat dela, ez? Hemen Euskal Herrian daukagula mundu osoko ordezkaritza txiki bat, ez? Eta hori benetan aberatza da eta aprobetxatu behar dugu elkarrekandik ikasteko eta gero eta mundu hobeago bat egiteko. Ikastoletan hizkuntza guztiak eman behar bidea lanak izango direla. Ez, dato harrigarria da, ez dakit, holan entzun da ematen du sineste zina. Baina, horrek esan nahi du mundua aldatzen ari dela, guk uste, baina askoz ere azkarrago, eta espabilatzen ez bagara, atzean geratuko gara, eta guztiz mundutik kanpo eta guztiz atzeratuta, ez? Egoerari aurre egin behar zaio eta por supuesto bere alde positiboak bilatu eta horrekin bizi, ez? Bueno, yo lo veo en mi colegio, o sea, no me sorprende porque lo veo todos los días cada vez que voy al cole. Cada uno tiene su idioma, además de tratar de manejarse en el idioma, en los otros 2 idiomas de la comunidad autónoma, ¿no? Me parece algo súper bueno que hay que saber aprovechar y que hay que tener en cuenta. O sea, teniendo en cuenta que ahora estamos en la globalización y eso nos homogeniza, ¿no? Pues hay que aprovechar eso que tenemos para que cada uno tenga algo particular, ¿no? Y eso se mantenga. Pues harrigarria, gero pensatzen dut, harrigarria, baina imaginatzen dut edozein munduko leku askotan gertatzen den gauza bat dela, ez? Eta bale, iruditzen zait aberasgarria. Gure kasuan, akordatzen naiz, gure kulturarekin eta gure euskararekin eta horrela eta pensatzen du, aberasgarria, baina arazotxo bat daukago eta mesedez eskatuko nuke nik ez dakit errespeto eskaintzen die beste kulturei, ez bakarrik errespeto, baizik eta interesa, baina eskatuko nuke gure kasuan bereziki errespetoa gure kulturarekin, gure etxe barruan eta gure hizkuntzarekin, ez? Hori datorkit burura. Alde batetik harrigarriak askotan ez gara konstiente, aniztasun horren konstiente, eta bestetik gaur egungo munduaren islada, ez? Eta gu euskaldunok ere gure herrian hizkuntza eta kultura gutxitua geran aldetik nik uste empatia berezi bat sentitzen degula gauden lekuan txiki diren beste horiekiko,